Arloixet iztegien entziklopedikoak onela definitzen du gaurko hitza. Urretzin izena, zoologian, musikapidoen familiako egazti paseriformea. Amasei zentimetrora eta lumaje arre grisaxka, korputz liraina eta moko zuzen eta fina duena. Intsektiboroa da, eskualde mediterranearrean bizita eta kantari ona da. Uzeiren sinonimoen iztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu urretxindor hitzarentzat. tzat. Erre sinon. Hainbat iztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Dimitro Kristiaken txoriak poema hartu dugu, gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Itzulpena beinat sarasolarena da, eta ari eskatu diogu guretzat poema irakur dezan. Txoriak Izarra goian da, eguberriak alta ez dira hemen. Zu kanpoan, apur bat grisago harina izazten. Gainontzekoek elurpiloak kulunkatzen dute beren begietan, Zu bakarrik zara, zure begiek itxaropena dakarte oraindik. Lorategi hau ospel eta beterik da, baina nola maitatu genuen hemen min egiteraino ia. Zurbiltzen ari diren kolore tonuen ilunabar bar magikoa eta argizi pristindua bizkor disolbatzen leunki. Oi urretxindorra, nork lastanduko du goizeko ahotsa neguko gaua errestan etortzen denean? izarra amiltzen ari da malko bat nola amiltzen ari egu berriko izarra. Enelaguna, ahots estizkoa, bere baitara itzuli da hiri urrunean. Alferrik ditut bilatuko haren begiak eternalak diren kaleetan. Alferrik naiz bihurtuko osto erorkari uda lasterrago akaba dadin. Isilka freskotasuna ari da zabaltzen arratsaren urrean isilka hitzak ari dira behititzen esan ezin itxututa dagoen munduan. Isilka urratsa ez lekuan, isilka irribarra egin bitartean zorion txu. Enelaguna, ahots estizkoa, bere baitara itzuli da hiri urrunean. Zurbilduko da ez Azkenean, ez lore oro usteldu baino lehenago, zure begitartea duta antziko, oinaze oro dut helduko, bakea da beitituko. Brisak arratsak ditu ukituko, lastasun gozo batez, brisak astarak ditu ukituko, iluntzen ari direnak. Txirulen dardara hain zuri hain mehar, ametxetatik dute abesten, non itxasoa libre den arnasteko, non itxasoa arnastua izan daitekeen. Unak argituko du zuregan, jarraitu behar duzu, jakin ezin dela lurregatzerik izan, ez dela itsaso bat eta itsasert irudipen bat besterik. Zure lo handia ur gainean da bakardadean da itsasoan, zizne isila grial santuaren bila. Baina itzultzen da oraindik udaberrian jasmina zelaiko putzura. Egunek irria abandonatu eta lodiago arizara azten isiltasun argitsua inoiz ez bezala zuzara loratzea txorrotxiozko gauean, eta inoiz ez bezala zara txori iluntzen ari den lorategian. Libratu zara abandonatutako gorputzez, gain beran dauden ametxez, ez duzu gehiago orduen sakontasun eta lehuntasun hau sentituko. Iluna eta kurruskatxua da musika, esan, izotzaren aztea alda, edo horkan poko lehioen kerrinka lorategia ikuspegi. Grina hau iluntasunean, non kolore eta lantuak galduak diren, grina hau egun argitan, non isiltasuna eta itzalak ditu itxutzen, egoen eragiteaz, sarebeltzak beltzak ari dira euntzen iluna barrean, eta dardar egiten duzu, kandela inoiz ez bezala.